Mendi maitaturik bada, gaur igoko duguna da hoietako bat. Gipuzkoa eta Euskal Herriko gailurrik kutxunenetakoa. Batzuentzat, bertako lasterketengatik. Besteentzat, berarekiko duten sentimenduarengatik eta askorentzat duen edertasunagatik. Eguraldi hotzarekin eta haitzen artean, ilusioz eta gogo biziz igoko dugu behingoz Aizkorriko gailurra. Egunon danoi, hola etorri lehik hemen dira, ez? Jo, albokaria eta... Egunon, nungo aizi? Arrasatetik gatoz. Eta izena? Jurgi. Jurgi. Bueno, eskerrik asko goiza alaitzeatik, kuadrilla polita elkartu gara azkenean. Mendizale jatorrak, aspaldiko ezagunak, sorpresaren bat edo beste, historio hunkigarriak eta beste gauza asko izango ditugu gaur. Egun paregabea izango da. Jacinto, eskerrik asko etortzeatik, Eskerrik asko, neginak gorda jede. Gainera, eskerrik asko zu etortzeatik, bueno, egunero etortzen zara oinatitik ona, ez da? Bai, bastante sarri. Bastante sarri. Bai, amargine itxoiten egin dut. Bai, Bueno, oaindik zuk prakamotza egin da segitze duzu, Bai, baina krisis honekin kontu zelu behar gauza marra dut barriak eta. Kontuz bai, horrelaxe igoko dugu guk ere gailurra. Eta bidean noski jolas egin eta ongi pasatzeko tartea ere hartuko dugu. Barre ederrak bota behar ditugu. Zu ermita ingurutik ezautze ditut, Bitor zehazu ez da? Bitor. Bitor. Erki, zuen nondik etorri zate? Ni Aletxa horretatik eta oinatiko lagun batzukin gatoz. Giro freskoa dago, eguraldiak ez digu askori lagundu, baina hori ez da nahikoa izango gu geldiarazteko. Egun gogorra dugu aurretik, baina gero afari eder batekin eta musikarekin dena konponduko dugu. Oñatiarrak bai, Eta hori makila hori finxamar egindakoa dek, Haure egurrezkoa. Egurrezko makila eraman behar duen dira, ez aluminiozkoa? Hori, tximista bat izan dara, bazpare. Bazpare. Bueno, gero kontatuko diak makilaren historia, Bueno, hori ari da jotzen, Gailurreako deia hori da, Noni eta non asatozu gaur eskixekin? Eskiekin? Ekit oso gutxi ongo dena, baina baugat esperantza eskia jantzi eta gutxierez metro batzuk egiteko. Halare, abiatu horretik iratian da, beste aldean da, Zehama aldean da, deitu ingo diot, ia non da bilen. Nerea zen leku polita, benetan. Oda, zoragarria. Hemen daukezuen Arkaizti da Sanadraneko tunela. Hemendikan errege bidea pasatzen zen, eta izan zen, herrixka moduko bat. Azkenean barruan, koban bertan barruan... Bizitza gertatzen zen, kostatua zegoen, una faltzen zen, eta loiten zen. Eta antxe goran, omenaldi torrea. Hortxe egiten zuten lo, erregeak eta erreginak eta pertsonai ospetsuak. Baina hortaz aparte baita ere ermita, bazalditegiak, urpotzua, ure, denetarik zegoen kobaren barruan. Bizitzeko behar zen guztia, bertan zegoen. Markatu ginerea? Bai? Andoni da. Bai, Andoni. Egunon. Zer moduz? Egunon, oso ondo. Piraz, Sanadriango kobasuloan nago, nerearekin. Bai, hemen gertatutako hainbat historien inguruan eta bai. Zuzer moduz, Andoni? Oso ondo, betu hemen kuadrilla daukat, 2, 4, 6, 8, 10, dozena balagun, eta gaina albokari bat, eta ze asmo daukazu Sanadrianen, gero Zegamara joango zara, ez da? Bai, Andoni, gero Zegamara joango naiz. Gure gaurko mendia Aizkorri izango da. Gipuzkoa eta Arabaren artean dagoen gailurra. Ni ordea beti egiten dugun bezala, behean geratuko naiz. Herria eta bertako jendea ezagutzen. Sanadriango koban hasi eta Zegamaraino joango naiz 8 kilometro terdi eta 700 metroko desnibelarekin. Andonik berriz 1528 metroko tontorra igoko du. Horretarako 8 kilometro terdiko ibilbidea eta 875 metroko desnibel positiboa izango ditu aurretik. Eta amaitzeko Urbiako fondan afaria egingo dugu. Gauzatxo bat, gero jeisterakoan, Urbiko fondan enkargatu daukagu afari merin, da beraz, Zegamati Sanadriandik agertuko zara, ezta? Bai, agertuko
naiz. Dena den, Andoni? Ea zein iristen den lehenago, eta azkera iristen denak ordainduko dugu. Bai, orduan, badakizu, Gipuzkoarra nolako gehiagan hasi dirua prestatzen, Oso ondo, gero arte irati, ondo pasa? Bai, Andoni, bai, ondo pasa, agur, agur. Bueno, guazen, erronka bota dit, Urbiako fondara zein lehenago iritsi, beraz, gaur moitu inber du, bale? Venga, guazen gora. Bihotzian izar bat Hemen, launzar bat horreongoa da, segura asko. Pello Zabala horreongoa, Pelien hua, Timbra joko diot, honena. Ia izkorri nelurri bada esaten dian, Egon pixkaten, egon pixkaten. Pello! Hemen altzea! Euno! Andoni, kontxo, haude ganimu hau. Haude ganimu hau. Pello ze kuadrillak egin naizen gaur. Erren ala? Bihurritxu, nik bihurri xamarra beti izan hauketa. Guain futbolen ez zile masiko. Traien mutikon, guain futboltzela jagane, ongo dia? Etzeo bildurrik, lehen azteko. Pello Zabala da, Arantzazuko fraiderik ezagunena. 15 urterekin iritsi zen santutegira, eta hementxe segitzen du. Musika entzutea eta irakurtzea dira bere zaletasun gogokoenak. Hala ere, eguraldia iragartzeagatik da ezaguna batez ere. Saltxeroa eta berritxoa da Pello. Nabari da bai, Fernando Amezketarraren familiartekoa dela. Bueno, Arantzazu, honen historien nun hasten da, Pello? Honen historia, oantxe 548 urte. Atzo izan. Hemen ardik eta zuen orduan, eta hauntzabile etorri zanen, elorri zuri batean, hortxe Ama Birjina, ikusi zuen txikiura, ordutik hasi. Eta gero kona de arrieran, emakumeari esker, Arantzazu aurrera atea hauen. Gaina, esan dugu baino, kasualea izango, baino, 12 eta neu 13 eta iaia apostoloa bezala, ezta? Antzera, horre 13 daudela eta konta bezkeo, Oik eola begiratuta emateie kieto darela, baina iskinati begiratu ezkeo, belauna zeuzke aurreatuta, Bai, ezta? Bai, mendizale xamarra ditxokorik, Pello, hemen, aharra jotzen nahi zaite jendea, eskiak hartu ditu alako, aizkorri punta-puntan elur pixka bat gaur? Ebilaldi motxak, egingo ditu gaur. Azkan aldi honetan abendun eta elur gutxi egiten du, ez da, guain aspaldi honetan zer dauko? Azken lau hilabete hauek, 80 urtetan beroenak eta, esate hau, gusto hartzek baino. Momentun bai, baino, Oso ondo, Pello, gaur aitzaki daukazu gure ginez etortzeko, bestela etorri bertzen urbiraino bintzat, baino... Urbiraino lagunduko nizuen, buelta hona ini. Egongo gea. Hoi da. Guazen gora, bai. Hau egongo etxo pozik hauek. Beti bezala, gozatua hartu dugu Pello Zabalarekin hizketalditxoa eginda. Denbora gehiago geratuko ginatekeen, baina gorantz hasi behar dugu, egun luzea dugu aurretik. Bueno, iritsi gara San Adriango kobako atarira. Bai, hau da sarrera. Polipolita da kanpotikan, Bai, atea mantentzen da baitare berdin, eta, mendikan pasatzen zen erregebidea esan dugu erdi aroan, baino gaur egungo ene bata amendikan pasatzen zen. Bai, Bai. Denetari pasak die hemendik, enperadorek, erreginak, merkatariak. San Adrian pentsa behar dezue, bai, bi baiaran arteko loturagune bat, zala, orduan Euskal Herriko historian oso puntu estrategikoa esango genuke. Pena lainotuta egotea, baina jo. Bai. Hori izan behar du izugarri polita. Amendikan ikusten da, txindoki, Aralarreko larre guztiak, eta gero eskuinerantz ikusten dien Nafarroko mendiak. Bai. Bista privilegiatuak bai, oso polita. Hundia da gero, altua bintzat bai. Bai, eta baitu ura entzuten da. Esaten da hemen, ez egola inoiz uren falta. Ura betidanik erori da, baina jaso egiten zen, aljibe potzu modu batean, eta gero ura sobranten ateratzen ziren kanal batekin. Hori zen garai bateko ermita? Ez, garai batean ermita, hemen parean zegoen. Aldatu indutet lekuz? Bai, gaur ermita dagoen lekuan egongo ziren, biltegiak, zalditegiak, perra konpontzeko lekua, eta justo... Hainbeste gauza, hemen, handiagoa izango zela uste nuen, gauza asko esan dituzita. Esaten da, sartzen zanean, dena bai alde batetara eta bestera okupatuta zegoela. Orduan bakarrik libre gelditzen zala bidea. Hemen ikusten dituzun arresi horiek izan ziren ostatua eta alkaidearen etxea. Orduan hemen txermita izango genuen, hemen galtzadako lako kurba bat egiten zuen, hor biltegiak eta hemen goran,
hortxe egongo zan omenaldi torrera iristeko pasarela. Nire, eta hainbeste jende hemendikan ibilita, hainbeste jende pasata, leku seguru da zan? Esaten daba nahiko arriskutsua zala. Pentsa behar dugu lehen garai batean Erdi Aroan basoa bide ertzeraino iristen zala. Orduan esaten da bide lapurrak zuhaitzetan eskutatzen ziela eta merkatari hori da salto egiten zietela. Leku arriskutsua. Leku arriskutsua zan hau? Bai. Eta zenbat denboratan zehar erabili izan zen hau? Bai, baina arte hitz egin dugu Erdi Arotaz, baino indusketak egin dira lekunetan eta bai aurkitu diela aurre historiako aztarnak. Eta ere, bai. babes naturala da azkenean ez, bai, eta beraiek aprobetxatu noski. egingo zuen. Bai. Egie da, leku magikoa dela guretzat, eta Zegamatarretzat noski ere bai. Hemendik politxe darantzazu, Horbeko zulo hori eta... Hei! Ze, hemen? Beriko! Baldiko! Hombre! Zu azaltzea bakai faltazan hemen. No azazte? Aizkorria! Torrenea! Hau Beriko ezautzen zue? Bueno, bitorre bai, ez? Poste naiz, poste naiz. Zesan izunik? Nik galdera bat. Bai. Erraza, Bai. Pentsatu dako zuen aizkorri nitea? Bueno, pentsatuta bai. Pentsatu? Ondo dago Beriko. Horruz... Eske aizkorri. eskata dago, Vale, pentsatuta dago. Eskata aizkorri horri. Bueno, arrazoi dago ez dut, ez... Bueno. Egun ematen sorpresa zuri... Zuko jartara zea, Bai, zuri emango izu sorpresa. Ama deitu behanik, Vale, konforme. Gure ama. Zai ongea, elurre. Aurre, gaur ez. Bai, alperri amata zoi. Bai ez elurre zapaldu. Zapaldu bai, baina eskikin ez, Gurekin zatoz? Ez. Askotan iota ja. Bueno! Ondo ezautzen duzu, Ja, igandero, ia. Bai ez? Anton Torren bakizu, ermitatxo baba dago. Bai. Aterpe baba dago. Bai, gu konpondu da gura, Konpondu zu egintzen duen? Konpondu da, dana eroita zeon. Aizkorriko gailurrean, ermitatxoa eta aterpea daude. Aterpea, 1924an eraikitakoa da. Gero denborarekin ondatu egin zen, eta Periko gabiria izan zen ura konpondu zuenetako bat, 84an. Periko askotan izan da Aizkorrin, bai egun pasa, bai korrika eta baita eskiatzen ere. Bueno, kuadrilla polita daukaten eta gaur seguro gailurra ikudula. Baina eskike hemen utuko nukenik, Jende guztio izaten nahi, eta ni bauet esperantza zehozer eskiatzeko, Ez dakipa. Oso do Periko? Bueno, eskarrik asko. Ondo bili. Hor, gailurrari zure bendizio emateatik, Aizkorriko gailurra. Venga, ondo segi. Agur, bai. Hau bai etorri, Venga. Hau bai etorri. Hau poza, gabidiarekin topo eginda. Orain bai, Pello eta Perikorekin egon eta gero pres gara gailurrari ekiteko. Ara eta bidean fosilak ere bai. Bagoaz, Ama Birjina iturrirantz. Bueno, hemen ure hartu ez dunak hementxe dauka, aukera, Begira, Ama Birjina iturria zein darra daukan, oso polita da iturri hau. Hau askotan izoztuta goten da dena. Apa, unon, Unon. Ure badao hemen, Bai. Gio, freskoa, hangoa. Bueno, hemen harriak jarri barko diot, Honen presio handi dauketa. Ia. Iepa. Izue, barkatu, baina nik zu telebistati izautu zaitut. Bai. Ze zure semearen historiat entzun aurreko batean. Beinat Arrue, Arantxaren semea, mendizale sutsua zen. 2001an, Himalaiara joan zen espedizio batera, Benantxio Irureta eta beste 10 lagunekin. Pumorin ordea, elur jauzi batek harrapatu zituen. Beinat eta beste 4 gazte bertan hil ziren. Benantxiok asko lagundu zien Arantxa eta bere senarrari. Oso gazte hiltzen Beinat. 23 intzitun, justu urrian 11an, han intzitun, eta zan azkeneko eguna, bea deitu ziana, ni lanea juna horretikan, orduan aldaketan araberatikan, eta orduan ja zoriondu nun, eta jazta. Juntzian Pumorira, bueno, gauez hobeto zala, abalantxak eta gutxillo esate zigala, eta bueno, gertau zen, abalantxa batek, bostak harrapau zitula eta antxe gelditu ziala. Etorri zitzaiunen albistia xok bat, esaten da hori, ezin sinistua eta esaten nuen, porque esan zen desagertu intziala, txituen gorputzak eta etzian ikusten da. Eta orduan nik esaten ezin nun sinistu eta esaten nuen, beste bire bat hartuko zen, beste ruta bat hartuko zen. Eta beak imendein ibiltze zienek eta esaten zienez. Horrelako albistek Nepaletikan etortzen dianen esaten dia txarrena. Beinaten gorpua etzen azaldu, baina bere berokia eta argazki kamara agertu ziren.
Karretean begiratu eta beinatek atera zuen azkeneko argazkia topatu zuten. Nepalgo 3 urteko neska txiki batekin agertzen zen bertan. Hori ikusita, Arantxa eta bere senarrari neskatxo hori ezagutzeko beharra piztu zizaien. Urrun urtean, Menantxok esan zion, aran gu bagitzi aztin berrize launai bizita itea eta pelota gizona eta bilok. Eta esan gendu, gure apunta huitea gea. Pentsau gendunen Nepalia jomer gendula eta entrenamendu bidez, eta hori eta bestia, bainatik guztate zitzaiolako eta bere omenez, mendizaleen gea. Punginan, eta Pumoriko buelta, kampamento basiko buelta ingendun, eta bueltako argazki hori nik eman ninun. Eta erakutsita, zuka esate zela umedanak. Eta zuka hori zion, harri handi baten gainen, da hoxe zala zuka esan ziren. Asko maite deun persona bada guretzako zuka. Alaba bat, ez dakit izango litzaken, baina alaba bat bezala maite, desde logo maite da. Putegian bakoitzen Politia hori, babesita. nire seme galdu, baina ia Beak izugarrizko ongi etorri jaitu jo, bai bere aitzak eta bea xuka eta bia nahi txikillo dazka eta urte fungia behatzi lagun berriz ebisitan eta antzion atien zarreran dana harriak egin, umedadia izugarria eta tapa eginda eta itzein etzun iten. Gaixo, oso gaixo eta esan zion gultxiurduneko gaitza osakala eta xoka ezintzan moitu handikan. Eta esan gendun, diru pixkat ingo deu eskola eta bestin hau bai, baina beste pixkat hartuko deu helikopterua ordaintzeko. Azken ez zertzen, pneumonia, eta gero giltxurdun bat emendaka oso dana izurrauta, ez diola funtzionatzen. Eta baina hor gaude, tratamentuan gaude, aste honetan beak initzein dut, arren Nepali ez da inglez, ez? Gaude, ez? Sartzen ze hor, ez? Tratamentuan gaude, ez? Azkenetan, xuka. Hori da, xuka gure parte bada. Olako historia honek oso inkigarria dira, gainera ez da bere hiltziakin bakarrik bukatu, baitzik eta zukan historiziakin da jarraitzu itzen da, oso politxa da. Hurrengo joten zetenen gure partez muso handi bat, zukari, eta izugarri pozten naiz, Nire bai. Eskerrik asko historiagatik eta zuei. Ondo segi. Eskerrik asko. Agur. Gero arte ba. Ondo ibili, beti esate baina gurekin ongoala, arro eta parrez ongoala. Eta Nepalia jotegean enda harrek esaten nire ama hemen esango kaskauta daude. Hori izango luke. Txikiagoa da zatitxo hau, Hemendik pasatzen ziren karruajeak. Bai, baina esaten da hemen izan zala leku bakarra, nun Carlos Bosgarrena, enperadoreak buruen makurtu behar izan zuena, kobazuloan sartzeko. Eta hemen esaten da baita ere, pixkat arkaiztie landu intzala, hundiagoa egiteko. Osak, hemendik gertu ia, Aizkorriko igoera daukezu eta Arabako muga. Bai, hori Andoni, Segamara jungo naiz. Ni lasaiago ibiliko naiz hortikan eta... Iepa, zerora Aizkorrika batean, ala? Mentxe entrenatzen Segama aldetik. Ni irati naiz. Ni Jokin naiz. Jokin Lizega, kaso? Bai, alaxe da, Jokin Lizega. Bai, entzunda zure meritu guztiak eta... Meritua gaino gehiago, saiakerak. Ezkendu meriturik zure buruari. Hemen inguruan, tarteke biltzen gara, urtean behin saiakera egiten dugu gutxinez, eta gaur ere... Segama Aizkorrin ibiltzen zara? Bai, alaxe da, lasterketan parte hartzen dut, eta lasterketan gozatzen ez ditugun parajeak gaur lasaitasunez ikustera. Jokin Lizeaga 2007an hasi zen korrika, eta orduz geroztik Euskal Selekzioan dabil. 6 aldiz hartu du parte Segama Aizkorriko lasterketan. 2014an Euskaldunen artean denborarik onena egin zuen. 3 ordu eta 59 minutu. Harrigarria kontutan hartuta gaua ospitalean pasa eta hernia batekin jokatu zuela. Biltzen dira hemen, zaleak? Bai, hemendik Sant Espiritua edo, eta gero Aizkorriko gainean mordoa biltzen da. Zale horien ahotsa ezaguna denean, zure gorputzaren barneraino sartze horrek, kriston bultzada ematen du, hontan jarraitzeka. Noruntzak segiko duzu korrika? Asmoa Sant Espiritualdea jutea da, eta handik gailurra zapaltzen dugun. Importaz barizu, ni Segama aldera jungo naiz. Zurekin jungo naiz Aruntza aldera? Bai, ederki jungo gara. Bueno, eta orduan gu Aizkorrira antzen. Bai, Aizkorriren zabiatu, mila esker zure laguntzagatik, zure jakituria konpartitzagatik. Eskerrik asko. Bueno, ekipo, mila esker, Bueno, gero arte. Venga, agur. Ez dut ezer inoiz Ez dut ezer inoiz zuri
esateko. Bueno, Bitor, hemen garai batean hau bidea hau etzeon horrela, Oain ematen du autopista daula, lehen hemen beti lokatza eta goten zan. Zenbat urte gutxi gara bera, hola konpotza hasi zinetela, hola... Hasi, 18 bat urte. Da gero, 2000an bota ginoen toduno. Ja, hau hola harrik eskarra. Eta eskuz egin zenuten asko, ez? Bueno, eskuz dana. Eta goizoko 8 hasi eta gabeko 8 arte. Bueno. Eta gero, gauzia ez doak etxia. Gero mantentzia doa. Bueno, honozko Javier jazaidako, Hemen txau, urbiko ermita, Javier Larral! Aiau zare, o zer? Zemuz, aiau geha, Ondo. Bitorrek esan digu goizo izetik. Javier, Elena junda zehartzea? Bai, saldia, bero dau. Ermitaino esango dugu ez? Ermitaino ez zehazu? Ermitaino ez, baina etxian baino denpora gisa pasean da nahi. Javier Larral Urbiako ermitan aritzen da lanean egunero. 71 urte ditu, baina sasoi betean segitzen du. Duela urte batzuk, Arrantzazuko fraide batekin hasi zen bertara igotzen. Eta azken 7 urteotan, egunean behin edo bitan igotzen da ermitara. Ermitako mantenu lanak egitea arduratzen da. Zoriontsua da bere saltxan. Baina zer aurkitze duzu bat, zer? Jode, hau baino leku hobian nunda ba. Erantzuna hona, Bai. Zu lehen txoferra zinen? Lehen kamionero. Kamionero? Kamionero otomono. Kamionero otomono. Baina konturatu naiz, zu Jacintoren ekipo berdinekoa zehala, Prakamotx, gaur harritutan hau ze, nik ikusi izan zaitut Katiuskakin. Bai, hori edurrakin. Pentsau jako gizon bat zoratute zagoela hor. Prakamotxekin eta itzen zaben hotzakin, gu bufakin, eskularruekin. Eta igual behotza aukido. Bueno, erakutsiko gizu ermita orduan? Vale, pasen. Venga, guazen, bai. Mantentze lanak eta dituzu? Egunero denpora pasamen. Bueno, nik uste horko fraile hori aipatu beharko denuke, Aita Lasa. Hori zea, Fragana. Horre historia asko zeuzken, baina Fraga etorri hemen zen behi, Fraga Iribarne. Fraga Iribarne, Ministro de Información y Turismo. Etorri da Urbiara, ministroa. Eta gero, esan hemen Mesia, etorri zan Meseta eta Aita Lasa, esan hori, la frase famosia, excelentísimos pastores, ilustrísimo señor ministro. Lehenengo pastores excelentísimos, da gero, ilustrísimo, Aita Lasa hortan bazan. Gozetuta gaude eta, uste, Javier salda prestauko zendun ez da? Bai, venga, torri. Guazen saldatxoa tartzea. Gaur Urbia eta Aizkorri aldean elurrik ez da, baina Javierrek prestatu digun salda bero-beroa, ederki sartuko zaigu kanpoan egiten duen hotzarekin. Ermita ere oso atsegina eta epela da. Javier, sukalde hau beti hemen egon da, edo...? Bai, hau beti ondo hemen. Oin hilabete jarri gen biga hori, zeatik bestela bauten dana bera, edurrakin. Hor gainean juntatzen da igual 5 metro edurra. Jausten da, gaineko telatutik eta hemen kagatzen dana. Eta egur honegia sarra dira. Honei lehenengoa izango dira, eurrak. Eta honetako egin ja el año 1924. Ia egun urte. Saldea erra egin duzu, Artu leike gehiago, ez da? Bai. Ni hartu dira, bi, hori. Hemen asko dau, Hor errekatxo gura bagarri, ez da. Javierre daukan meritua da, neira belako itzen da bela, gustora itzen da ben zehose ikusten da dela, eta gainera kriston lan itzen da, orduan oso politxa da, ez? Bueno, eskerrik asko, salda eharra zeon. Bale. Jo, lainoa sartu du, Gaur Aizkorritik eskiatu gabe aldein behar dezkenen, Uste eskia gaur botako jutela nubait. Edurra da baina gutxi, Ez galdu, Ez dut uste, Aizkorrira, Ederra meritua Jokinek. Hernia batekin 42 kilometro korrika egin eta euskaldunen artean denborarik onena lortu zuen. Jokin? Ingo ditugu azirengo metrotxoa korrikan? Bueno, presa zaude, ni saiatuko naiz. Ni negatik, bai. Euritako eta guzti, baina ni saiatuko naiz zuri jarraitzen aldudan neurrian. Bai, seguru, bai ez. Bat, bi, eta hiru! Jokin, nik eraukitzu dizuntola korrika egin, Bastako zaizu! Iapa! Ni lehenengo, Bueno, Euritakoaren pixua izan da, Jokin. Ni bigarren orduan. Zapatillak ere aproposenak agian ez diamazko izu korrika egiteko, eta, bueno, barkatu zaude. Nik uste dut berotzeko ja onaino nahiko, ez da? Bai, nahikoa. Vale. Nora ekarri nauzu, nun gaude? Bueno, hemen Sante Espiritu gaude, ikusten duguan San Adriangoko ba. Beira, bai. Eta agian, Zegama Aizkorriko punturik bereziena, edo. Hemen lasterketa erdia edo izaten da,
habituallamento handi bat hemen, jende gehiena elkartzen den gunea izango da, milaka lagun hemen. Animatzeko eta... Bai, 3-4 fila, zaleak, lagunak, herritarrak, itxaroten egoten direlako hemen, nun pasatzen zaren, erlojuarekin, badakitelako norberaren erreferentziak. Kontrolatzen pixka denbora, eta animatzen, eta... Eta, bueno, lasterketa hemen askorentzat bukatu egiten da, 20 kilometroa da, 2 ordu inguru, eta, bueno, nekea nabari da. 20 kilometroa, baina bakarrik bidearen erdia. Hemendik oraindik 22, ia 23 kilometro gelditzen dira. Goiko zatia oso gogorra bihurtzen da, zona oso teknikoa delako, eta ja bukaerako kilometroak eta oso gogorrak egiten direlako normalean. Azkenengo amaiera gogorrena igual, ez? Indarra falta direnean edozein lekutan ere miseria asko ikusten dira. Bueno, nik ez dut denbora gehiago lapurtu nahi, entrenatu beharra baldin badokazu, nila egin ditut entrenamendutxo batzu zurekin da horrekin nahikoa niretzat. Ondo izan? Ondo segi, urrungorterako prestatu, eta ni saiatuko naiz. Venga, berarte. Nik beti esaten dut, mendian lasterka dabilen guztiei zegama bat gutxienez egin behar dela. Urteko lasterketarik bereziena da, eta ondoen saiatzen naizena egiten. Bueno, Jacinto Lizarralde orduan. Oñatiarra. Zu normalen aizkorria juten zeanen, ez zea hemendi pasatzen ez? Lehen juten zinenen, ermitati zuzenean anatzetik, ez da? Merketxo urteten ostan ba. Askarrago eta merketxo. Peajenik ordaindu beharrik ez, Ez, ba. Zu zenbat urterekin hasi zinen aizkorria igotzen? 9 urte kumpliu nuen 100. Da zenbat aldiz igozea aizkorrira gutxura bera? 6.000? Claro. Da zen ez... Andre Besto zinizketan da baki gaina. Hoxe. Besto zinizketan. Jacinto Lizarralde ez da geratu ere egiten. Maiz egiten du mendiko buelta Oñatitik Arantzazuraino. Bere garaian berriz, aizkorriko gailurrera egunero igotzen zen. 6.000 aldiz izan omen da bertan. Orain 95 urte ditu, eta 6 urte daramatza aizkorrira igo gabe. Gaurkoan lortuko ote du? Hemen Oñati aldean da hartzai sartzea normala izango zen, zu gusto zehitzen duen hori edo zer edo? Ez, Enuk mentzago egiten hartzai unbion izan. Ja, aite ekarri nuzta ardixak. Zuzen nahi zendun izan? Nega, apaiz. Apaiz nahi zendun? Bai. Eta arantzazu horre egiten eta aiteke fraile o ez? Ez, beha eguen bi arreba moja da bat apaiza. Ordu nahikoa familian ja, ez? Bai, nahikoa hau. Nazan ustan, etzen dumazu izatia pastor. Eta bai, nik pastor de almas nahi nuen. Pastor de almas, esatzen diozuk. Personaje bat autentikoa, harrituta gitu naiz. Dauken edadekin, dauken energia, dauken vitalidadea, dauken humorea, dauzken irterak eta dauken sasoia harri-harri. Zu, soldauskata gero eta hartzain ibili zinen, eta gero zinen harakine karnizerua. Bai. Eta egun horietan nola etortzen zinen, ze, karo, dendan egongo zinen ba? Bai, dendan, goiz da atzalde. Eta aizkorria noiz etortzen zinen ba? Eguardin. Eguardin? Bai. Orduan 3 zazpitik daten. 3 ordu zazpitik? Bai. Gorra, zera, eske hankaduik ikusita, ni gogoan daukat, gu aizkorrira, anaia eta biok asko etortzen ginen da, oen dela 30 urte luze, eta holago elurre zeon, eta zuk holaxe, karakan motzakin, artilezko galtzerdia, baina hor barruti beste galtzerdi batea ematen mendezuna esan diazu, ez da? Bai, mehetxu, aldrebez galdean nik ja, Aldrebez? Bai, aldrebez gazten dut, eta horre otnako zuria. Horre bietzan gainak, urrotu gillo. Joder, Jacinto, joder. Ez que, Makina bat, ez? zein da hori. 95 urtekin, ni 95 urtekin bizirik egotiakin posin hau, eta bera, aizkorri puntaraino egotia, joder. Eta alai gainera, ez hor nekatuta izan zara ibili. Bai, oso posik, Alai. Hola, zalantza egita ez daukazu, ez? Aizkorria gaurra hilauko zeana. Ez dauke biharko zunria esateko, bier zein goten. Ja. Etzi esatia goba, bier zein oso. Hori da, kontau ez? Baspa, aurretik baspa, Esate, jasu maiorzito. Eingo dugu, guazen, betxo hemen, guazen belarretatik hemen, bai. Iritsi naiz Zegamara. Aizkorriren magalean dagoen herri hau, Goierriko eskualdean kokaturik dago, eta 1500 biztanle ditu. Bertan jaiotzen da Oria ibaia. Inguru menditsu hauek, toki estrategikoak izan dira mendeetan zehar. Izan ere, urte luzez hemendik pasatzen zen Iberiar penintxula eta Europa lotzen zituen bidea. Epa, bai. Bueno, errekan ur pixke badau, Baitu hemen, asko esaten da, ez da, urbia eta urbia eta urbia.
Urbi. Hau, erreka hau, Jacinto, hau, Artzanburutik dator, hor goiti bera, eta bestean ermita ondotik, ez da? Eta noa ateatzen da, Zehamaldea edo Arabaldea? Ezi jakin, ez da? Alde bitea. Bitera, ez da? Beha honena gaina partidutak ito. Bitera, ez? Bai. Apurtxoa da Arabaldea, eta beste apurtxoa Zehamaldea. Andoni! Me cago en la leche. Hoi falta zaigu. Bikoteo ezagutza dezue. Eguraldiko gizonakin hemen topatzea. Andoni zer da? Eguraldiko gizona edo zer da? Pello, hau da kulpablea, Pello. Eta Pello eskia... kulpablea. Nun dauzka eskia bat, Pellok? Basoan bota ditu. Bota? Lurra pila bat goian, bai. Goian pixka bat esan izuen igual goian, baina uste... Goian, bueno. Goian arrimatu ere ez. Oain, etxean nola esango dugu eskiatzen ibili gala, joder. Mendian ibiltzeko egura diona dago, ez da? Egura diona, elurra pila bat, eta, bueno, jende ona bai. Jendea oso ona. Angel Ortiz eskiatzaile bikaina da. Euskal Herrian aitzindaria izan zen kirol honetan. Benetako maisua. Pello Ruiz Kabestani berriz, txirrindulari profesionala izandakoa eta Angelen lagun mina da. Biak batera aspaldidanik aritzen dira eskiatzen. 1980an eskiko lehenengo euskal selekzioa sortu zuten, Italiaraino joan ziren taldean lehiatzera. Zuek zarete Euskal Herrian gehien eskiatzen duzuenak horrela pistetatik kanpo? Pello, seguro bai, zuek biok. Honek ni baino gehiago, baino bai. Bai, zu asko joaten zara Aralarrera adibidez? Aralarra eta Urbasara eta bai, asko. Belagoan egon ginen eta eskiatu genuen iraupen eskia edo eski de fondo, ez? Baina, beste modalitate bat dago, backcountry eski deitzen dena, ez da? Hau da, eskia hartu eta mendian ibili, ez da? Bueno. Beti ateatzen geha kotxetik elkarrekin eta azkenean bukatzen dugu bakoitz alde batetik, baina bea beti aurretik egia da, egia da. Hau da, hauek kanto txiki bat, ez? Eta atadura ere pizka fuerteagoa da. Fuerteagoa. Botak ere dira pixkat mendia eta fondokoen arteko batzuk, eta orduan horre enkajatzen dira, eta misto bat, ez? Beitu, ez? Bai, normalean horrekin hiltzen geha guke bai, baina gaur jai. Ni ere eski fondo zalea naiz, eta teoria daukat, iraupen eskia egitea edo backcountry egitea oso onuragarria dela fisikoki ondo egoteko. Nire uste dugu egia da, bai. Ez da? Bai. Kompletua da, osua, ez? Kompletua eta kardiobaskular... Lantzeko oso ona, ez? Bai. Nik gogoan daukat, 1985 urtea, ze hemengo azken elurtea undia orduan izan zen, eta orduan izan zen Kontxa, Donostiako karrera famatura, ez da? Eta zen, Peine de los Vientosera joan da etorri edo lako zenbat kilometro izan ez dakiz. Joan da etorri 5 kilometro. Baina elurra zegoen Donostian eta lasterketa bat antolatu zenuten. 1985ko negua izugarri gogorra izan zen, benetan hotza. Egin zuen elurtearekin Euskal Herri osoa zuritu eta Donostiako Kontxa eskiatzeko pista bihurtu zen. Bertan lasterketa antolatu zuten eta Angelek irabazi zuen. Pello berriz bigarren geratu zen. Komunikabideek ordea, txapelduna, bera izan zela argitaratu zuten. Egiten dugu afariak irabazteko. Jende guztia deitzen dit, Angel, hemen nago afaltzen batzukin eta eta esaten dute Pello irabazizula karrera. Bueno, ez jozu afari bat apostatzeko eta horregatik bi edo hiru afarik irabazi ditut. Periodiko batean azaldu zen... Bai, ni. Wikipedian bai. Letra hunditan azaldu zen. Wikipedian jartzen du Pello Kabestani irabazizuela? Seguro. Angel zeo zein barra dago, artista, zuk apostoak egin, afaritan eta jazta. Pello eta Angel azkenean eurape pili eta mili, bez, modu handi, ez? Tal para cual, historia moroa duke komunian, da politxa eurei entzutia eta ikustia. Bai, kirolariak aipatu ditugu, eta lehen zuk esan duzu Jose Luis Aduriz Italian ibili zela, eskiatzaile ona zen, eta gizu norekin hona izen? Zure ikasle izan zen honekin, Eitu, Hombre, bitu, futbolista, Haritz. Ona gainea, Entzun. Izenea da. Apa, bikote, zebo jukin. Mentxe, ni zure zai, tragoa pagatzeko esperoan. Eskatu duzu, ikusten duan, ez da ondo kompainia honean zaude. Hemen Ainoarekin nago.
Zegama Aizkorriko maratoiko zuzendaria bera da, eta hemen gabiltza. Dortxalik ez duzu nahiko, ez? Dortxalik ez dut nahi. Baina, aurten, nortaki urriko urtean edo, jokin izango dut igual entrenatzeko edo. Bai, ohituta dago. Zuzen bar da zoramena, ez? Guztia antolatzeko eta zenbat pertsona ibiltzen zarete. Bai, zoramena handia. Asteburu hortan metzet, bai, 250 pertsona. Asteburuan bertan? Asteburuan bertan, bai. Baina aurrerago ere... Baina aurrerago, urte guztin, ez? Herri guztia, ez? Azkenean, askotan esaten duen bezala, herriaren azterketa da. Herri guztia bolkatzen da hortan. Azkenik guztiet oso orgulloso, ez? Sentitzen gehala lasterketa hau izaten, atzerritar jende etortzen. Lehen urten izan zen ja 8.000 eskaera. 8.000 eskaera, 500 dortxalentzat. Zer dauka? Maratoi honek berezia. Agian, ja 15 urte, 16 izango datorren urten. Orduan hasi zaren oso lasterketa gutxi zaren, ez? Jendeak oso ondo hartu zuen, munduko kopan egoteak ere, indarra ematen du. Kilian horren beste urtetan etortzeak ere, badago jende bat Kilian ikustera etortzen dena. Honen hasierak eta lehen helburua izan zen pixka bat Zegama, Euskal Herri mailan mapan jartzea, ez? Bueno, hemen ari naiz, Ainoarekin eta Jokinekin prestatzen zarete modu berezizun batean? Bai, modu festetan baina gehiago, segun ze eguraldiaren arabera, gainera aurreko urtean egon zen eguraldiarekin salda pila bat, jendea hotzak madarikatuta etortzen zen. Barritak eta olakoak egitzen dituzue. Baina eguraldi hona egiten duenean, zerbezak saltzen dira hemen. Nik beti esaten dut maratoia lehenik eta behin festa bat dela, ez? Festa bat. Baina polita da, egun polita da. Azkenean egoizean goizetik hasita, guk ere gure lasterketa propioa egiten dugu nola baita esateatik. Zuentzat ere maratoi bat izango da. Egun hortan eta bokadillo pila irtetzen dira, saldak, pintxoak. Lanerako entretenitu da. Gauza polita da, zeta azkenen jendea humore honeko gotan da normale behintzet, eta batez ere lasterketa bukatu dutenak, eta, polita da egun hortan lan egitea. Oso gustora nago hemen zuekin izketan, baina kuriositatea sortu zait herria pixkat ezagutzeko. Ez da batek akompainatuko nauen. Erakutsiko dizut, hor pixkat nondik irtetzen da lasterketa, eta zer rekorrido dituen duen pixkat hemen herrian barrean. Perfecto. Guk hemen jarraituko dugu. Bai, zuek hemen berotan. Hidratatzen da. Bueno, bikote, mila eskere, Urrengoan ea dortxalakin ikusten garen. Urrengoan dortxalakin da mendian gora korrika. Aliketa azkarren. Venga. Eskerrik asko. Agur. Baitu. Eta oraindik ametzetan ezin hobea izango da. La paperezko mundu bat datorkit gaur burura, egunkarizko hegazkina. Bueno. Zenbat urte eskia jantzi gabe? Ez dakit, nizu esango, baina 20 espadia. 20? Errex. Errex, Bai, bueno. Tinesea joan ginen behin pretemporada batean, atletikekin, eta hor ingenuen ordu erdiko sesio bat glaziarri. Batean, jente gehienak ez dakit da, aritzaduriz, iraupen eskia egiten, fondo eskia egiten, oso ona zela. Umetan eta. Txiki-txikitan. Zenbat urterekin jantzi zentuen lehenengo eskiak, akordatzen? Goatzen, baina esan diatena, utxo ez da, 3 urte, 4 urte olako zuzer, guzti, lehenengo aldia, bai. Eta gero, zer egin behar izan zen, erabaki eskiaren da futbolanen artean, ala esan dut? Baina, momentu batean aukeratu inbar dezu, ezin dezuna da konprometitu talde batekin, asteburu jokatzeko, eta lurra egiten duenean esan, ni eskiatzean, hori ezin da, konpromisoa behin hartu ezkeo, hasiera batean bai, hasiera batean iten genuen, noizean behin partido matea faltatu, eskiatzea juteko, baina ja egizten da maila bat, ja ezin dezuna. Nik orain beti San Mamesen ikusten zaitu danean, ez? Gure atzean atzelari bat zu baino 5-10 zentimetro handiagoa, baina bainatek zentroa egiten duzunean, eta zu fuaa eta jota salto egiten duzunean, esate dut, hori Adurizek, Aritzek, txikitan, iraupen eskia egin zuelako da. Hau oso kirol osoa da, ez da kompletua da, ez da. Zu uste zu izan itekela horregatik edo zer, edo... Ez dakit. Enitzak ausartuko esatea, baina bai, nik uste arrazoi ez dula oso kirol kompletua da, nik uste gihar askok parte hartzen dutela, bai goikoak, bai bekoak, koordinazio asko behar da, koordinazioa oso garrantzitsua da, nik uste arlo guztietan kirolean. Gorputza pixka bat borobiltzeko, ez? Baina 35 urtekin horrela egoteko ere,
Ez? Hori gurasoei eskerra merezi da. Bueno, Genetika. Ere meritua da, baina Hoxe. futboletik erretiratutakoan ez daukazu presarik, erasai, baina zer egingo duzu, iraupen eskia, ala golfean? Zainete golfo xamarra zarela, alegia golfean oso ona zarela. Gustatzen zait. Ondo botatzen zarela. Gustatzen zait, niri kirol asko gustatzen zaizkit, baina badaude kirol batzuk, ezin ditunak egin. Oain momentu honetan inkompatiblea. Behintzat publikoki ezin ditugu esan ez ditut egiten ez. Txikitako oroitzapenak, badakit zuen aite amak eta gero Josu Iztueta eta Angel Ortiz eta oso laguna zirela eta Nairo gitarran batera eta bestera eta sartzen zituzten ez, oso furgonetan egia zinera eta venga, guazen eta iaian ora, gabe, ezan agertzen zineten belaguan edo auskalo non, luzen ez, edo bereten. Bai, horitzapen asko ditut, bai Angel, Josu, Tolosako jende askokin, gu ere, gurasoak eta errendeiko urdaburu taldeakin ere asko juten ginen, Alito eta Mikel eta haudenakin. Eta horitzapen asko ditut, politikak orain dela askokoak, baina bai, asko juten ginen eta ondo pasatzen. Baitu, mezutxoa bidaltzea nahi dut, Eizkorriko programan Angel Ortiz da Pello Ruiz Kabestene etortzekoa dira. Ondo. Eta, behitu, grabatzen jarriko dut agurtxo bat esan nahi badiezu, hemen daukazu. Ja, Bueno, Angel, Pello, ondo pasa Aizkorri aldetikan, eta ikusten duzu, Biatu nautela, eta, pendiente daukagu Angel, aspalditik, badakizu, holako irtera matitea. Guantzetea behin, nola aralarren ibili ginen, eta, eunen batean errepikatuko dugu. Ondo pasa, egarte. Orain dio gorotzen da, bai. Ze oso txikitan da joaten zen zuekin, bai Nairo bitarran da, bai eskiatzera, eta gaina juvenil mailan, eta ibiltzen zen, eta kirolari ona zen, ez? Ikusten da ez daukala aztuta eskikoa, pentsatzen den momentu oso polita pasa zitula gaztetan, bai. Nei esan diate, Pellok bezala ia aukera egin behar izan zuela, edo eskia, edo futbola. Eta bera futbolean sartu zen, Pello. Zu txirrindulari eta bera futbolista, Hobeto. Ez zailo da mutu, ez dut uste ondo da bide, ez? Bai, biak ere ondo. Sorpresa ondia hartu dugu, eta ez nun espero ariz baindik gogoratzea gu bizi ginela eskiatzen. Esango diot, noiz etorri behar da honea. Benetan eskertze dizuet etorri izana, urrengoan elurra dagoenean abisatuko dizuet dagoenean, fijo. Bazpa ere Pello Zabala deituko diogu. Venga ondo segi, Venga, ikusi arte, ia iristen garen, agur, venga, ondo Juan. Agur. Vamos. Bueno. Zein irabazi du, Zeinek irabazi du kontxan galdetzen dio Pellok. Hau da, pare. Zein irabazi du. Agur, bai! Tira, eskiatzerik ez dugu izan, baina Angeli sorpresatxua eman dio behintzat. Eta orain, segi dezagun aurrera. Beira, karrera, iristen da, hor eskian horiek jaiste dituzte, hor dutzateiei bakarrik etorri izan da, eta gero hau guztia goten da, ez da inor kabitzen, hor eskiaetan, guztietan lepo goten da. Eta ondoren beste kurban atzen, hor dagoia helmuga. Hemengo hori da, eraientzako horrek ematen diazkeneko indar hori. Bai, etorriko dira lehera egin da. Bai, hori da, batzutan egon izan da gainea oso gertu etortzea lehenengoa bigarrenetik, eta ondoren. Hemen erekin hauen artean hainbeste jende buiaka, oraindik amplifikatzen da, eta da, gu barrutik ere entzuten dugu, noiz datozen, ezin dugu, baina saiatzen gaur pixkat ikuste jendean buru gainetik, baina hainbeste jende dago, guk hori aprobetxatzen dugu, irten tabernatik, barratik eta jasotzeko dago guztia. Eta orduan, hemendikan kurba batzute? Hemendik etortzen dira, eta azkenean hori da igual politena, hemen bukaeran dagoen jende hau guztia, egotea animatzen, egotea gainea, jendearen izenak ikasten dituzte, listak banatzen dituzte, nor datorren ez da. Hori da, eta jendeak askotan esaten du, eske ematen du ezagutzen nautela eta horreko haindik ematen du sentsazio gehiago, naiz eta izan, agian Venezuelako lasterkari bat. Eta orduan, hemendik etorri denean, hemen txebukatzen da, hemen egoten da meta, hori da, hemen dago helmuga. Mareatu ingo da baten bat iguale iritsi eta... Bai, guzki askotan egin izan duen urteetan da, gaizki pasatu izan dute, eta aurreko urtean hotzaekin asko erretiratu zian. Venga, gutxi falta da, venga, azkeneko metroak. Venga, segi. Hortxe dago muga, Irabazi ezu! Irabazi ezu, eta jarriko izugu txapela, eta nago izugu, bai. Kioskora.
Laino artean ari gara Arbelargo txaboletara iristen. Bertako artzainak ondo ezagutzen ditut. Ia hor dauden eta agurtzeko aukera dudan. Bueno, hauxe Arbelar, Ia, Jontxo, hemen erratzak ingarbitzen. Kauen. Eguerdion, Josu. Eguerdion. Zemu zaiz? Ondo. Txabola nola daun ikustea etorrita? Bai, behar telatu eta nola daren da dana. Ja. Hau berezek, ire osaba izeben txabola? Osaba da, haitxe zanan da. Hori da, haitxe zanan da. Txabola. Osaba, Zuena? Gurea zeok beheran. Hor behan, Bai. Etxezar eta familian betidanik izan dira artzainak. Josuk ere familiako ofizioari segida eman dio. 27 urte ditu eta artzain eskolan egin ditu ikasketak. Bere pasioak, ardiak eta hartzantza dira. Neguan, txabolara noizean behin etortzen da, baina bizi, maiatzetik urrira bitartean bizi da bertan. Hemen maiatzetik oktubre arte otea jo. Oktubre, noviembren irun etxin ditzean bera, eta guain maiatzen 20 inguru arteo beran ongo da jo. Beran, da beran esatezunen, irekasun zerain inguru azaldea zerainen daukezue. Guain umeek egin da guaintzerik, guain arkumak enduta, bestatzuk egiten, geisten, udan hartzaiek ondo bizikala esaten zibe, baina negun bazeuke nahiko lan hauen. Bizitza hori aukeratzia benetan meritu edauko. Gaur egun jentiak ez dau hartzaintza edo aukeratzen, ez? Eta gaina mendipuntan hor. Hau txabola hau ez ema jende pason hemen gaina mendizalek hemen bazkaltzen. Pasoa, hemen lehen gara baten bazkarik eta danak. Jesus da ondo? Jesus da ondo, bai. Patxatxamar? Patxa, libilie, baina gaur torriek, Jesus. Honea? Bai. Abai? Jesus torriek gaur, hemen barruntzeok. Abai, ez da dirtetzeko ia? A ber, tenai. Ni gaxo izala eta... Bai, patxalaldi ebilizia, baina bueno. Hombre, Lourdes, bai, zemoz. Ondo? Bueno. Jesus, sorpresa, Aspaldi honetan ez ditut Lourdes eta Jesus ikusi. Josuren izeba osabak dira, eta nire ezagunak. Jesusek duela gutxi, iktus bat izan zuen, eta enuen inondik ere espero gaur hemen ikustea. Hau da, poza hartu dudana. Beti esatio jende nik Urbin txabolak eta bain dotore da daude, eta berrik, baina hone dauken xarma hori, Bai. Bekoso epizuta dauzu? Bai, bekosua ez, ekonomika dauko Bueno, ekonomikoa, baina esku pixkat... Bai, berotu. Betu, hau lehen bezala xe dago, Bai. Abia zue, ja? Hemen, goxoa dau. Bai. Eta zeko gorra garai baten, hartzaien bizitzata. Ni nire eskondu nintzen nian enauken, hemen urik, Ez zion urik, ez? Eta urbila jun behar iturria. Bai, erropak eta hangar bituta. Baina guain hartzai gazte beste baldintza batzu da, dituzue, bestela ez dago Bai, sanidadek eta beste gauza batzuk esegitzen zitugu, eta norbea eoteko bakarrik hemen 5 hilabete eoteko txabola bat txukune behar dik, uste dut, hartzaiek behar dola hemen bizimodu, familik indagoteko. Bestela hartzaientza galdu ingo litzake, ez da? Bai, ja galtzen haidek, hartzaitzea, guan dio, Bueno, hemen Urbin uste jozu haindik, Urbin, gaztena neuneok eta besteak atzetik etorkoan ino. Etorriko ditu, Jesus? Eskertzen dizue, gaina sorpresa neuri eman diazu, batez Jesus hola ikustek. Ja, Jesus! Bai. Eman egurre, Bai. Urrengo udaberrin etorri eta... Bai, ondo. Guia gailurrea ailatzen gehan, kuadrilla zain dauketeta. Mila esker. Oso Horme, venga, ikusi arte. Bai, agur, Andoni. Egoizeak naraman berri zure ganan horitzapen asko dira zerura begira. Unairekin Segamako bazterrak bisitatzen ari naiz. Baina gizon eta emakume bat panpina batekin ikusi ditut. Unai agurtu eta beraien gananoa. Zertan ari ote dira? Zer ote da panpina hau? Dotore jarri duzue korrikalari hau hemen, Ez aldo merezi. Noski bai, ez? Maratoiak olako zeadauko eman, enban barra da irudi pixka bat, ez? Asko jute zaite aizkorrira zuegala? Lehen garai baten, junitzen, urte baten, 28 aldiz segidon. Eta lehenengo erloju izan hon oparie. 28 euren. Asko jute ginen, asko. Eta gaur egun ja? Gaur ia gutxigo, 2012 uste ezkena junitzela. Begoña Etxesarretak ederki ezagutzen ditu aizkorri eta bere inguruak. Gaztea zela 15 urterekin, Urbiako fondan hasi zen lanean ontzia garbitzen. Ordu asko eman ditu mendi honetan. Betidanik datorkio mendiarekiko grina. Izan ere, bere familian hartzainak izan dira urte askotan zehar, eta beraiek eraman dute Urbiako fondaren ardura. Lan gogorra?
Ba, bai, oengo aldeen gogorra zan ze dana etzion kaminoik, oen gauza asko dare lehen etzerena. Kabailerekin ematen zuen. Bai, kabailerekin ematen ziren. Oain txabolatan kaminoa dauke, argi badauke, ude badauke, telefonoa badauke. Eta lehenago nola. Ez dakit danetatik zein beharren izango da, baina kamino oso importantea da, Porque lehen bate mina hartzen bazone, ez zan oain bezala, Oroipen honat dauzke, ez esango izut. Gaztegoa ginen eta gauzabak erresago hartzen ginuzten. Eta, bueno, normal eruditzen zikun bizimodura, orduan alaixen zan, eta, bueno, ez daukit oroimen txarrik. Belarmeta hori, ze? Belarra baita zion hemen, eta ez dakit, pentsatu gendun hemen badauzku launtzen etxe honetako die, Andres eta Mari Jose, eta esaten nien, belarra horrekin beta bazaituko ez dugu egiten. Dala esin gendun. Goa daitezke belarmeta ikustera? Bai, ez ba, guazen, venga, guazen. Ikutu daiteke? Bai, ikutu, pikatzez baizu. Ez, eskularroekin eta? Bale. Begoña, eta kontatu apurtxo bat, Urbiako bentan eta biltzen zinenekoa, nola igotzen zen dituzten bertara gauzak, eta nola ibiltzen zinen ardo bila eta... Ba, etxe hau nire aitona zanak eta mona zanak eta indakoa zan, hemen bizi ziren. Eta hemendik jateko gauza zehamatik asko ematen ginuzten. Egarik ematen ginuzten araiaki, zaigitan, eta gero zerbeza eta sagardua eta horik gehiago arantzazutik, oinatitik igotzen ginuzten. Eta gaseosa bertan egin gendun, urbin egin gendun. Bai, eta oso gaseosa ona, ude oso ona dauan. Oliaskok eta horik bertan azten zien, eta orduan hango platera genialen izaten zen, paella eta oliasko espazio urdaiazpikoa tomatekin, hola, porque urdaiazpikoa nola ondo gordetzen zen. Batzutan lurrekin da egualde txarrakin, eta hurrengo eske mundu aldatzen da egualdin goraberan, urbiko goraberea da, lainoa sartezkio, zare, kueba baten bezala. Baita hartzan zane, hemendi Gernika, oinez jutin ginen. Segurati. Zenba kilometro dira? Guta jende gehiore, bai, asko. 80 bat. Oain hobi bezala. 80 kilometro. Orain hobi bezala, helen lanera. Bai, hori da. 80 kilometro. Horra izan da, hone lan asko indo honen. Lan asko. Lan aitea ez da, ezer. Osasun eukizko lan aitea. Plazer bat, zuekin berbaitea da pixkat zuek ezagutzea. Bidea ikasi dezu eta guen bakizu dukaren. Ba, urren arte. Urren arte, eta aizun arte. Bai, agur. Bueno. Aitzol, pago bakar, Aizkorrirako gailurreako bideko azken paua, zebat urte ote duzke honek? Egun bai. Egun bai, egun digora, haintz. Bueno, makila, gaina hemen bauke bat behira neok eta uste mariak Aizkorrirako iotzen. Egurrezko makila. Zurgina da Aitzol telleria. Orain 9 urte, bere anaia eta lagun batekin batera, egurrezko bizikleta sortu zuten. Eta eduki zuen arrakasta ikusita, mendirako makilak egiten hasi ziren. Alaskan ere izan dira, hango hotzarekin Axalko markako makilak probatzen. Aitzolek mendiarekiko pasioa eta lana uztartzen ditu. Aluminion garaien bizigean hontan, egurrekin zerbait egiten ematen digatzeapena dela, eta bestea materiala teknologikoa dela irudintziok aluminioa, eta materiala dek, teknologia gero aplikatu egintzaio. Egurrei teknologia aplikatzen badiok, aterako de produktu ona, eta beste materialekin berdin. Ematen du, aluminiozko regulabelek irten dienetik, derrior olakoa behar da, orduan egurrezkoa regulablea. Haudek, bastoi normaloa bezala, luzatu daitekena, hemen stop ere jartzen di. Eta orduan luzatu, harina. Bai, azkenean oso pareta finez euskek. Egurrezko kuadroak, bizikletazko kuadroak peitzen ditu eta beti bizikletan ibili izanez eta ezagutzen dituan. Ez nek izena zen, makila peitzen zituela eta oso kuriosua pentsau jat eta politxa pentsatu jat, ideia oso ona dela eta ondo indakuak gara, ikustia bakarri da, osea... Kasu honetan, kalamu eta jutuzko fibrak sartuta espiralen... Osea, zulatu ustu eta gero sartuta, bestela pizzatzen golitzeko bai. Baina orduan, resistentzia aldetik eta aluminiozko edo botaia nahi hasieran, aluminiozko edo egurrezko, segurasko honek bizi luzeagoa. Segurasko bai. Bueno, joe, zein esan du etxola elurri? Beitu, Ia, aurtengo udazkenen eta negu baina ikutua beneon, Zeini? Atza, gota. Bueno, Aitzol, igual goien oandik eskiatzeko dugu gehiago, eta nik eskik... Bai, gaur ez dugu olako arrezkuik. Nik eskik arbelarren utzi gaina, jo. Kale indekor. Elurra, kostata baina urri bada ere aurkitu dugu hainbeste maite dugun elur hori. Hemen txarri gara, umea bezala, jolas egiten eta gozatzen. Pausori, aldatu bera, auzorik auzo, gazarion
hemen gaude, guk perikoren txabola ditzen dugu, ze periko begurra eman zigun dazuek, aizkorri bizirik taldekoa zarete orduan, hiruro. Gaizka, aizkorri bizirikekoak mantentzen ez hau garbi orain? Bueno, oindala iraia hasieran hasi ginen pixkat asuntua mugitzen, ikusi ginen bere, ez da, lamentablea zala. Oso, lotzagarria zan. Egon da ni zikina. Aterpe bat baino korta bat zan, animalixak eta egoten ziren gu baino gustora. Ardixak, hauntzak sartuta, eta igual 5 zentimetroko kakapilak, eta oso gaizki. Ja, jentia esan sartzen, ermitara sartzen zen, ja. Mogidu ginen pixkat eta iraia bukaeran, esan genuen, benga, igo inbia da, eta igotzen den bakoitzak pixkat zaintzen bau bintzat, merezi da bela, mantentzia. Mendia filosofia izan diteke, ez da? Utzi, zuk jaso duzun moduan. O ero beto. Ero beto, baina ez okerrago gutxi ere. Bueno, ia denbora askoa mantentzen da mintzat, ez? Agarra gisa. Bazen? Ikusi nazazu, Iluntzen hasi du eta Urbiako fondara joan behar dut. Egun polita izan da gaurkoa. Beno, eta oraindik onena falta zait, afaria. Ea Andoni baino lehenago iristen naizen eta apustua irabazten diodan. Eta orain non ote dabil, iritsiko ote ziren gailurrera. Iesbidek berriro, leku berera ekartzea. Asinto! Kostatzaigu harrapatzea baino, zein dezue, alde indezue ala? Zer, gu moitu paso lento. Paso lento. Bueno, gailurreako juntau gea berriz, Hoi da, interesantia. Earki, ondo atzoaz? Ondo atzoz. Ia, ointxe metro batzu beste izia falta, ez da? A ber, ba. Abitu, gutzea, aizko da eta ikusten da mendik. Jopa, nira! Sortu dugu gaurko gailurra! Bueno, hori da, txakurra depozik, Hainbeste jente eta jasintokin igotzea, 85 urteko pertsona batek zurekin gailurra itxia, oso emozionantia. Mendixen lehenengo aldiz godotela, eta askatasun sentimendu bat sentitu dut, ez? Aitzol, ura ze herrirek? Ura etxek, Gabiri ez tepa izango. Gabiri, leku guztiatik agiri. Bueno, gaurko gailurra, Aizkorri, Jacinto, 1528 jartzen du ben. Lehen garai bate 1528 ezaltzen zelanek. Hetxi ingo zan 2 metro orduan behera. Posiblemente. Gure ia behera goazen, haure bai. Neu gaztau ingo nahi puxka, da nesa etorten, 6.000 aldiz etorrita ia, gaztauta ia. Jacinto da pasada bat. 85 urtekin, Aizkorrira igotzia, egun buten dago 20 urte euskala, pasada da. Abi... Arratsaldeon. Arratsaldeon. Urbiako fonda dago, ez da? Bai. Andoni izeneko norbait ez da azalduko hemendik. Ez? Andoni Izpuru... Ez da azaldu? Ez da azaldu. Apustu egin dut Andonirekin, zen lehenago iritsi eta berak ordaindu behar du afaria, osea, ospatu egin behar dut. Zerbeza da jarri? Oso ondo. Fonda berez zer da? Jatetxea da, ostatua edo... Jatetxea eta loiteko toki ere badago. Urbiako fonda 1995 eta 25ean ireki zuten. Hortuz geroztik, jabe ezberdinen eskuetatik pasa da. Ruper Artzelaik duela 18 urtetik darama fondako ardura, eta tabernaz gain jatetxea eta ostatua ere bada. Bere aitona-amonak artzainak ziren, eta odolean darama mendiarekiko zaletasuna. Leheno naiz Begoñarekin, Antzegaman. Bai. Asko aldatu dela. Bai. Begoña hemen zerbitzen da ibilita dago, bertako familiko baten jo bada, eta haiek aldetakoan beste batzuk hartu zuten, eta erabaki bat hartu zuen iztea, eta gu etorri ginen, ontsa 18 urte betetzen ditugu. Ondo. Oso polita da, benta. Sekula egon gabe Urbian? Bai, sekula egon gabe Urbian. Endabiziko aldia. Bai. Eta izugarri gustatu zait. Arkea, batxaldeon, Ruper, irati.
Andoni! Oi, itzali alde. Andoni! Apustu irabazi ez dugu? Apustu irabazi dut eta Diru asko ez gara, gari Ruper, Beste batean ordainduko, Baina, Jesua, San Adrián, Zegama, señorita, eta ni horra izkorri ilunpean etorri gira eta, Ona iristea kostatu zaitere, Sartu behar Ibili naiz, Bai, atea zeu zer, ni garagardua bizar, bai. Hazen mogu zibilizarete, Andoni? Ondo. Ez da, Ruperrek elurrak egin zein duen, ze irratian entzun joan lenguan elurra egin zula, eta etorri gira eskiekin. Eta ez dago. Nire errua izan da, Uraldiak ez dit kasu egin, Nekatxiz. Ez, elur pixka bat bazeo ongoian, baina eskiatzeko aina ez da. Gaurko gailurra lortuta, orain onena geratzen zaigu afari menita. Ze ingo egala, Topa, ekipo. Venga, sartu. Epa! Gailurra! Gaina mendizaleak, eta gero musikare badaukagu, eta ikusiko duzu. Bai, zuna musikaria. Alboka eta panderua. Bai, Arrasatearrak, gazteak, Ze ondo. Hombre, Jose Luis! Zemuz! Ire hemen, Bai, Urbialdea sarri etortze ditzen, eta sarri etortze izbaindik ere, ez da? Bai. Bueno, hau bakizu ezein dan? Jose Luis Eizagirre. Nahi dek gurekin gehatu afaltzen eo? Bueno. Ia pronto zeukia hor, eta zeu egemen kanpaia jo egiten, eta jarri eta kontu batzuen duizkio. Venga! Bueno, Jose Luis, zuek Benantxio Irureta eta biok eskorritik bueltain da gero olaxe otordua jentzen duten hemen, ez? Urbiako fondako epelean. Askotan. Benantxio eta batez ere mendizalea, ez da? Eta oso gizon maitatu Euskal Herrian, ez? Bai, bueno, ni neuk niretzat kriston launa. Launaz aparte, niretzat izan dek kriston maixua. Da, nahi haren mendian, nahi ere guztizik beak. Jose Luisentzat eta gutako beste mendizale askorentzat erreferentea izan zen Benantxio Irureta. Jose Luisen begietan ikus daiteke zenbat miresten eta maitatzen zuen. Eskarmentu handiko mendizalea zen Benantxio. Pumorin, Arantxaren semea eta beste lau gazte hil zirenean, antxe zegoen. Eragin izugarria izan zuen beregan, ez behar ark. Albistegia jarri nian eta Benantxio Irureta hilda aneton eta esaten nun. Ezin da sinistu, ez? Ia nintzen, egun hartan. Bai. Ez beharra gertatu ititu, mendian, baina, bueno, azkenin... Izan nuan, ez Mahoma paso hortan, baina pixka lehentxeo. Pixka lehentxeoan, eta azkenin zauzkean, granpoiak eta kenduta, eta, bueno... Jendearen zaiz eban. Bai, gure zaizauan, porque nini txikoan beste neska bat eta beste mutil batekin, sekula etzina iritsi gora, eta, bueno, pixka atzeatuta, eta justu behiratzea, abar nun gabiltzen, eta... Irristein, tontamente esaten dela? Bai, izotza zegoen. Izotza zegoen. Nahi eraguzit, ni dakidan dana mendia buruz o mendian ibiltzeko erak. Ni uste dut dela Benantxio, ni mintzat oroitzapen hori diat, mendi jundien guztiekin, ez da? Eta guain pozi hongo da ikusita nola urbia bizi dira hona, aizkorri bizi dira hona, eta daun lekun, Seguru bai ez, Jose Luis? Nizon oso gona duen. Euskal mendizaliendako Benantxio Irureta beti izan da erreferente bat, ez? Porque berak egin dituen gauzak eta zenba jente lagundu daben eta hori, beti izan da hor figura bat izan da. Bai, seguru. Andoni, opari bat dugu zuretako, amaitzeko eguna. Jo, eguna ondo amaitzeko, aizkorri bizirik. Diga, ber? Ne eta alda. Bai. Nik haundi xamarra behar, Bai. Konjuntau, agin eta... Eskarrik asko. Venga, honen mehezi du, zehatxo bat, ez? Venga, joan direnen gatik eta gugatik. Aitz gorri, egun senti eta ilunabar eguzkitsuetan, gori-gori su koloreko jazten den aitz ederra. Aitz gorri, bere altuera dela medio, maila batetik gora, arbolaz soil, mortu gorri dagoen harripuska. Baina batez ere, Euskal Herriko mendizaleon gailurrik kutxunena. Iparraldekoentzat urrun xamar dago bai, baina gainontzekook hortxe dugu erdi-erdian, neguan askotan zuri, udaberrian musker koloreko, guk noiz igoko zai. Aitz gorri, ederra aiz eguzkiak gorritzen hauenean, ederrago, elur zuriak, kolore guztiak estaltzen dizkianean. Urrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.